Unai, segun ederra. Oso ederra maite. Aproposa itxura aldaketa bat egiteko. Bai, egia da. Bai. Begira, konturatu zara, ia itxura aldaketa gehienetan, familiako iritzi garrantzitsuena amaren izaten da. Bai, egia da, eta horixe da Betsaidaren kasua. Amak zerrezan handia du. Betsaidaren luketan, ez da, Lourdes, Betsaidan, elkarrekin zoazte beti erosketak egitera, ez da? Eta momentu honetan, itxura aldaketa bat egiteko gogoarekin. Bai, ze behar dut. Behar dezu. Bai, da nahi dute baitaren ere gofutza ize ondo etortzen zaion, hilea ere baitare, aldaketa bat behar dut. Betsaida Urtazar, legorretarrak, soinekoak, gonak, piratagaltzak eta xortak ditu gustoko. Morea da bere kolore gustokoena. Gustoko ditu tendentzia estetikoak, baina ez du berarentzat estilo egokirik aurkitzen. Astindu bat eman nahi dio 25 urteko emakume legorretarrak bere itxurari. Betsaida, bi taila, bi neurri jetxi dituzu. Uste dut joera dezula gizentzea eta zaindu behar duzula zure burua, ezta? Bai, jetxidez udaran lan aikeen daola, konturatu gabe. Ze osasuntxua da lan egitea, ezta? Eta hau hartu duzu momentu apropos bezala itxura aldatzeko baita. Bai. Oso momentu hona itxura aldatzeko. Bai, aldaketa bat behar dut eta... Betsaidan estiloa, kirola bezala, txandal, erropa lasaie, gehiegi markatu gabe. Nik nire estiloa ez de definitzen, ze erosten de gustatzen zaitena. Eta normalian gu jakin dezagun, erosketak egitera zoazenin. Batera zoazte. Nun aurkitzen dituzu arazoak? Askotan ere, gure gorputzak ere baldintzat batzu jartzen dizkigu. Nun izaten dituzu zuk arazoak, adibidez? Goraldean. Bularraldean. Bai, ze juten naiz denda batea eta alkandurak igual ez zaizkit ondo isten, edo hoi. Betsaidak ez ustekoa emango digu. Gogua dauka, ikuste zaio modarekiko grina hori, bere burua politia ikusteko behar hori, beraz nik uste aukera asko emango dizkigula. Lourdes, garaian zaude, eskakizunei daukezu, aholkurik, alabarentzat. Guretzako. Hobeto, gelditu deia, eta jazta, bea gustoa. Hori tranquil bai. Bea gustoa baldin badao, zure bai. Hori da, bai. Amak esaten dit, jantzi barra dauketela senyoritago. Nik oso ondo ikusten dut, niki pegatutxo batekin, prakak ere pegatu, erropa flojokin ikuste jo baldarragoa. Betsaidari gauzak proposatzen hasteko gogoa sartu zait. Bueno, Unai hasi da lanen beraz, Banger, musu bat. Az gaitezen. Gero arte.